Kaixo, gaur The Golf Club 2019 jokoarekin hasiko naiz berriz. Hasieran begiratu behar dut, ez dakit oso ondo nun dagoen. Aspaldi ez naizela sartzen joko honetan, egia esan, eta orduan oitzen joan beharko naiz. Hemen, egongo, audio. Bale, jetxikoet. Jetxikoet hau pixka bat. Ah, bueno, ba. Hau da jetxarko nukena, ez? Ez? Bueno, ez dakit oso ondo, nola aterako dan soinua eta nola egongo dan, baino hola utziko eta ikusiko dugu. Ez. Bueno, txen igual bai, eh? Lehen hasita neukan karrera bat. Ez, hau ez da nahi etena. Hori da, hemen egongo. Hori da. Orain bai. Vale. Ba. Printzipio hori ba, karrera modua jolastuko dut eta hasi behar naiz azterketa hau gainditzen. Ez dakit bideoak ez dakiten goituten torneoka edo bueno, hori joan ez ikusten. Momentuz, a ber, hau gainditzen duten, uste delako ez baita gainditzen, ezin dutela jarraitu jolasten, hasi que... Tututu... Medio. A ver, va. Vale, va así con aiz jolasten. Aspaldi ez dela jolastu, orduan ez dakit oso ondo zer espero beharko zenuketen. Ideia da progresio bat egotea, osea, hasiko naiz oso txarri izaten, segurazki. Lehen, orain dela demora asko jolasten un joku entara, eta noiz hemen ukitzen dituen arratsalde, bueno, arratsalde, ukitzen dituen partida honak. Ez dakit, orain nola ibiliko naizen. Mei hori, asmoa da, dexente jolastea joku entara, zen, egia esan gustatzen zait. Eta ea hobetzen joten naizen. Vale. Hau par lau bat da, horrek esan nahi du berez lau kolpetan sartu beharko nukela, vale? Ui, vale. Ah, vale. Ados. Eta a ber, ze moz dijoan asuntoa. Bueno, ez da guztiz txarra izan. Nahiko zentratua junda
Eta hori ona da zen badakizue belarra tamaina ezberdinetan dago moztua eta orduan segun nun erortzen dan ba gehiago edo gutxiago rodatzen du errexago ateratzen da ez da guztir. Vale. Aizea dago. Hola, jarriko etor. Arriskua dauka, porque cuesta dauka beraka. Eta cuestatik anertzen balin bada, urrutira joder. Hau, bai, bukaera neukidor. Mugimendu txar bat. Uste etorri izan dela. Ze, aizaren konturekin eta joan barnez adaptatzen zen. Osea, teoria badakit, baino askotan irakurketa txarrak ite ditut, así que, a ver. Bueno, motz gelditu zait, motz gelditu zait. Ba, pasatzen hasiko naiz. Pasatzen hasiko naiz. Vale. Bauka caída pixka bat. Ez dirudi oso handia. Marka txuria dijoan velozidadeak adierazten du caída handia edo txikia dan. Ez nuke esango gehiegi daukanik. Baina bakat distantzia pixka orduan, a ber. Uish! Ah, apunte hon naiz par bat raskatzeko. Baina, bueno. A ver. Bueno. Vale. Ba, pararen gainetik hasten gea. Goratu, para da ba, zelaiak exigitzen duna nola izateko. Eta berez komuniko litze duke pararen azpitik jutea. Orduan, geroz eta minus handiagoa, orduan eta hobeto jolasten ari geanen seinale. Bueno. Egia esan, ez naiz asko zentratu, berriz emango diot, a ber. Tututututu, bale. Ba, hau oso estua da, eh? Oso estua da, eta horrek zen nahi du mugimendu txar batek pikutara eraman dezakela, asuntua. A ber, ondo joan, a ber, bankerak pasatzen ditun. Bankerrak bastante terrorifikoak dira niretzako, hori jokalariaren arabera batzuk eroso mugitzen dira hor. Eta hemen haize nahiko fuertea dago, ez dakit guztiz fuertea, baino gaizki eman diot, gaizki eman diot. Uberron duristen dan, ba. Vale. Vale. Hor, borobilean ikusten da ze figura egin duten, eta hor, nahiko nabarmena da gaizki eman dio dela. Batzutan, ies egiten du, mugimendu egiterakoan, ies egiten du mandoak eta karo, hor kriston triskantza gertatzen dira. Bale, badago ai, badago kaida pixka bat eta baita ere dago inklinatua. Orduan indarra ez zaio eman behar indar guztiarekin, porque orduan joango da pikutara. Baino ez da gelditu behar. Joder.
Bari, ba, pikutera juntzait eta gutxigatik. Buen. A ber, sentsazioak berez, osea, esan nahi dut. Ez nago ondo jolasten, ez erterako, baino sentsazioak ez dira txarrak. Bale. Zen bueno, nahiko gertu ibiltzen nahi naiz, eta gustura nago, osea, kontuan hartuta denbora asko dara madala jolastu gabe eta hori, baina gehiago. Bale, nahiko erosoa ematen du hirugarren golpera arte, esango nuke. Hor, grinera irizt, bua, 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 grina gainea dauka aldapa handia. Eta grinea iristeko da hor ondarrekin erdibitua pista. Eta hori hortik gertu erorita bastante momentu kritiko izan daiteke. Vale, ez naiz el experto bat, eh? Osea, nik entzuten dutena. A ver. Ui. Buah. Bueno, vale. Azken momentuan, pixka tokertu da asuntoa. Wow. Vale. A ver. Joder. Vale, botea ona izan da. Botea ona izan da, eta salbatu dit. Vale, ba, hirugarrena ez da horren katastrofikoa izan, azkenean. Neko seguru ematen du. Nior. Bueno, a ver jaisten dan. Ez da gehiago jetxi. Gehiago jetxiko zala espero nun uste, espero nun aldapa hartzea eta beraka jaistea ez da hola izan. Eta hemen kontrako norabidean dago, ez? Esango nuke? Esango nuke hola dela. Baita ere ikusten da, inklinazioa daukala, beraka, osea que indarrarekin adibili behar da ez eskapatzeko. Eta ber... Uff... Oso gutxiatik. Oso gutxiatik, baina... Bueno. A ber, hemen... Bueno, pixka bat jarriko diot... ez gehiagi, porque... A ber... Benetan... Benetan... Olakoak pasatzen dira. Olakoak pasatzen dira eta... Eutxin behar. Bale. Nahiko zulo hona zen... Egia esan... Pista alde jartzeko... Eta diferentzia... areagotu dit liderrak. Txikitzeko aukera neukanean. Bo, txikitu edo mantendu behintzat. Buf.
une bastante terrorífico matando a ellas, ¿eh? A ver. Una, o sea, un nuke. Bueno, perfecto, a ese daño. Vale. Ba, bada, distantzia bat. Bauka ere. Vale. Gorantza da. O sea, ez da berantza, gorantza orduan indar pixkat gehiago kin eman bartza dio. Iritsi hain. Jor. Hain ez fallatzen danak ez, baino gehienak oso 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 gutxigatik. Horrek esan nahi du, hobeto zakedala esente. Zenet, ez dala horren irreala hobetza, baino... Baina, jo, frustrantea bada, porque... Dexente hobeto... Jutea neukan. A ver, hemen... vale, badago ere berriro beste kritiko hori... Eta iristen da, ados. Bale, izea kontraakat. Eta kontraakat, bale. Pentsatzen dut den mandiotela. Guain urrengo kolpea izan daiteke kritikoa. Zen... Ez, ba, bastante ondo kokatua. A ver. Indarra, porque men indar falta penalización dio que eduki dezake. Bueno, indarra edo. Ez dakit indarra da nitza. Potentzia edo, ez dakit. Berdina, indarra eta potentzia berdina, ez dakit. Ni letretako naiz, así que, bueno. Hogeita bederatzi, jo, hau oso luzea da. Bo, letretakoa naiz. Ikasketetako izateko ere, lanak, baina, bueno. Bale, honek kaida dauka, bastante importantea, ematen dunez. Vale, a ver. Buah, pasatu naiz pila bat, pasatu naiz pila bat. Oso arriskutsua izan zen. Motz geratzeko aukera asko zeuden. Eta orduan, indar gehiagirekin bota diot. Saman diot, eta... Eta ikustezu ez gertatuan. A ber, laugarren kolpea... Apar lau bada, ezagitzer... Bale, bosgarren zulo danez. Par boso bat zela ulertuet eta ezan. Así que gaizki. Motz gelditu behar nintzen, porque, claro, nik uste nun oso ondo nindoala eta ez nindoan horren ondo. Bueno. Ba, aurrea. Ikustezu pixkanaka pixkanaka aldea handitzen ari zait. Beti dia fallo txikiak, baina beti dia falloak. Eta hori esperantza daukat, ba, jolasten, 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 hori hobetzen jutea. Rena. A ber. Bueno. Posiblea. Parlau bat da. Vale. Au, hor, vale. Aizea, vale, ondo, ondo, hor, ondo. Principios. Oin zuzen jotzea bastante garrantzitsua da. Bueno, nik uste dut baietz.
Bueno, zuzen, zuzen, zuzen ez diot eman, baino. Bai, ados. Ondo. Oain ikusi nahi et... Vale. Ba, principios... Ondoan zera gelitua. A ver, oain... Jo, hau ondo sartzen balin bat. Ez dakit ba. Ez dakit ba. A ver. Bueno, ez da oso luzea. Kuesta askokoa da. O benetan. Bueno, par bat usted, atera de tela. Vale, nao maila baten jolasten zeinen par bat lortzea. Éxito, ¿eh? Ez guztizkoa, desde luego, baino. Falta zena ez, baino. Baina, bueno. Berdiren bat lortzeak bastanteko lasaitasuna ekarriko liak, eh? Ba, hau oso garrantzitsua le, mo, lehenengo golpea. Egor egoian indize de golpe jartzen du eta indize de golpe okerrez banao geroz eta altuagoa esan nahi du orduan eta errexeagoa dela. Osea, 18 indize de golpe 18 daukana izango litzateke zulorik errexena eta bat daukana izango litzateke zailena okerrez banao. Zen igual alderantziz da baina uste torla dela. Zazpi bada, eh? Uf, hemen, jo, kontu zibilo behar naiz, porque potentzia gehiagin botatzen balen bat, pikutara joa. Eta... Ai, super gaizki eman dietela, usteet. Ah, pasatu inaiz. Bueno, par bat lortzen baldin bat pozik egia esan aber sortzi ix ez dut lortuko ez motz bastante motz utzi behar nun eta pasatu naiz dexente eskemen atera iteke edo zer gauza. Bueno. Kolpe hona ezan bigarren bat izateko. Ez horren ona. Hirugarren izateko. Bare, ba, berakagoaz. Ez dakit oso ondo zein den helburua. Bakit, osea, aprobatzea, baina ez dakit aprobatua zenbaten da hon. Eta... Zeo ze positiboa beharko nuke, badazpada. Bale. Indize de golpe hori bi handago. Hemen, así que... Nere teoriaren arabera, izango litzateke zailenetarikoa. Bale. Nik hor ere. Igual pasatu naiz. Oin ikusuko du. Uff, gaizki. Oso desbideratu eman diot. Abar sorteak aten eta... Ez. Ez, bazortrik txarrena. Bueno. Nahiko salvagarria zen, baina karo, ui,
Bueno, kolpe galdua, egia esan. Hori hola. Orain hemen. Jesús. Laugarren golpea, parlau batean. Ba hori, lehengoa. Hau, azken aurreko golpea izateko ez dago gaizki. Mi azken izateko. Ba, apuratu inbar da eta hor jo, oso gutxi gati juntzait, baina. Igual pasatinez. Ai, ez dakita probatu berreten. Ez dakita probatu berreten. Es que ya son bastante lamentable naiz izaten. O sea, nik ez dakit aprobatua zenbatean dagoen, baino. Joder. Vale. Hemen. Artzen balin bait, kuesta oso guai izango zen, baino. Aber hartzeiten. Ze iruditu zaite, kuesta bat zegoela. Bueno, ez da horrenbestekoa, eh? Igual zehatzei izan behar hartarako. Bueno. Ahora. Potentzia eta hori ez dakit baino. Osea, gaizki gaizki ez dut bota. Hemen, ober. Oi. Ez naiz ondo sentitu. Eman dieten kolpeakin. A ber, gora kai joan. Ez. Jo, oso mugan gelditu da, baino. Parlau bat da, hirugarren kolpea, bale. Ikusiko dugu, a ber. Guau, no asoas. Qué va. Bueno, pues hombre, ni bilico, ¿eh? Nik txikitan golfea jolasten nun. Bueno, golfea jolasten nun. Praktika zelaietara joten nintzen. Eta hasi hasten nintzen, baino nola ez nun zelaian jolasten. Praktika zelaietan bakarrik, baino ez 18 zuloak. Puf, hemen jun naiz, ja. Hemen jun naiz. Bari, nola ez nuen zelaia jolasten, askotan
Pues hartzen ditun 200 bola eta jartzen nintzen lehenengo kolpea ematen 200 bola hoiei edo, bueno, 200 edo dana lakoak. Eta, claro, lehenengo kolpea botatzeakoan, terrenoa ez duzu irakurri behar, zuk simplemente bota egin behar duzu eta jazta. Osea, gehiago da gorputzaren mugimendu bat eta, bueno, horlako historiak. Baino ez da oso garrantzitsua nun erortzen dan, zen, bueno, tkao, hortik aurrea eskaz. Eta bukaerak ematen zaizkit oso gaizke. Osea, iritsi naiteke nahiko ondo grineaino, baina, kao, gio grinean sartzen behar da, eta hor batzutan komeriak. Batzutan grinei iristeko ere, baina bereziki esango nuke ni oso txarra naizela grinean. Bueno, oso txarra edo. Ez daukadala ezagutza gehiegi edo ezakit nola esan. Baina hori, ez zait gustatzen bereziki grinean hor enredatzen naizenean gainera 5.000 kolpe ematen da. Hau parlau da, bigarren kolpea, bale? Uf. Hor gelditu inda. Ai ama. Joder, grinea. Horra iritsin behar da. Bale, ba hemen. Ez zit iruditu horren gaizki eman dio da nik, ez dakitze pasatu da. Egia esan. Ba, hemen ere pasatu inbar naizela ustet. O benetan pasatu egin du, ez? Osea, esan nahi dut. Gaine ez dakit errepikapenak nola egiten ziren hemen, baina esango nuke gainetik han pasatu dela. Banoa disparatzen, beraka. Vale. Nahiko txukun esango nuke. Ez nago distantziak begiratzen egia esan, baino posizionamentua, bueno. A ber. Hortik edo. Bat bastante luzea uste dala. Bai, oso luzea. Ona hirugarren kolpe bateako dana dela. Bale, kontran dago lurra, osasen nahi dut, kuesta goraka da. Osea, que indar pixkatekin uste temen berri edala.
Ay, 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 ay. Ze ona mesedez. Ze ona mesedez. Hori ber... Ez da errepikapena? Jo. Buah. Hori da behar nuna, tio. Ondo. Ez dakit zer egin duten. Zulo honetan egia esan. Horren aluzinatu galitu nahi. Ez dakit dela... Ez dakit zer egin duten. Igual parre egin dut, eh? Ez dakit zer egin duten. Ez nun espero, baina horrek klipa eukiko du, porque horrek klipa eukiko behar du. Zeni bastante txar naiz horrelakotan, eta horrek klipa eukiko behar du, fijo. Amaikaren zuloa, bai, bai, bai. Bueno, a ver, hemen, bale, así que... Aizea kontran, Vale, indarrakin bota beharko nuke berez. For me. Egin du mugimendu raro bat. Bueno. Har, gertazitekeneako nahiko moderatua da. Hombre, berriro pat luzea tokatzen zait. Berriro kuesta goraka da, osea, esan nahi dut, indar gehiokin bota garazta dio, horiek beldurra ematea, bueno, eske denek ematea te beldurra, porque kuesta goraka denean, pasatu nahi deke pila bat, baina eske beraka denean, ezer ikutu gabe kasi, junit ez daizo, así que a ver. Bueno, ba, ondo. Bai, ondo. A ver. Oain igual oso ridia izango naiz. Ez dakit oso ondo, baino saiatuko naiz botatzen mugitu gabe, porque iruditzen zait oso gertu dagola eta ez litzatekeela atera beharko. Oain, ateatzen balin bada, bastante ridia izango da. Vale, ondo, ondo. Ba, aurrea. Ondo. Vale. Amairu garrena astea, no? Vale. Vale, par bost, eh? Hornek ura dauka arriskutsua, gero oso zentratua joan behar da, porque bestela, beste guztia, baina ze kristo da, hau? Beste guztia ondarra da. Joder. Golfslee natural naturala, desde luego, vaya tela. Vale, vale, mendi quedó. Or oso centrato a jumbarda, porque es que or oso uche trata. Cristo le dice a que. A ver. Posible da ondo joan izana. Vale. Vale. Uf, honek dauka arrisku handia, edo zer gerta daitekelako. Eta justo zulora dihoa. Vale, bosgarrena da, hirugarren kolpe. A ver, berez. A ver, ez da pasako golfaren historiara, ez de logo. Porque ez da pasako, baina... A ver, hau nola dagoen...
gara, osea, oso mot gelditu naiz. Oso mot. Oso, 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 oso mot. Joder, también pasa tu inez. Hau errex antzea gelditu dela esango nuke, baina... Vale. Bueno, vale. Bai, baina ez. A ver, somos de Juan asuntua. Ez naiz fijatu egia esan, berriz ikusukoet. A ver. Puf, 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 puf. Vale. Ai, muitu intzait, ez dakit horrek zer eragin edukiko duen, baino... Ah! Joder. Bukaera neko eskaz eukido, honek. A ver, bueno. Vale, alde una hori da. Uf, honek ere. Jesus. Gaizki, gaizki, gaizki. Gaizki. Vale. Ke ba. Kontrolatu behar dut. Ateratzen naizenean... Firewayetik, kaletik ateatzen naizenean... Ez dut gehiagi kontrolatzen nola eman ondo eta ikusten da, osea, hor ari naiz galtzen kolpe desente horrelako gauzekin. Bueno. Pasatuko naiz hemen pila bat. Jo. Men 11. zuloak ingelituko ga. Fua, azkena noa. Azkena noa. Uste, azkena... Bueno, Unda hogeita bi ezakit azkena, baina uste azkena dela. Har, 11. zuloa da. Gauza positiboena. Partida ontatik momentuz. Gauza bastante... Bueno, bastante epikoa. Bastante epikoa... berrartzeko partida bat izateko. Zen baukat gordeta klip bat nire ustez hobeagoa dana, incluso baino bai, ona izan da, osea, ona izan da. Buf. Hor, okertu inda asunta. Joder. Bau, ez dut gainditu behar.
Azterketa hau... Bueno. Vale. Joder, benetan gaizki naiz jolasten, eh? Ona, ona, ona. Bof, holako golpeak behar dira, eh? Holako golpeak behar dira, porque... Ez bira, ez nindan azkena. Ba, holako golpeak behar dira, porque bestela desesperantea. Bueno. Ba, aurrea. Bueno. Pixkat separatua gelditu zait, baino kolpe ona izan da. Orain, ritmo hartzen joten naizenean, espero eta hemendik eta sartze iristea maizago, porque claro, bestela hor kalte handia egiten da. Ez, vale. Bueno. Gutxiago jun izan balitzait, hobeto. Baina, bueno. Ba. Ez da izan katastrofikoa ere ez. Ona, vale. Pentsa, parrakin konformatzen nahi naiz. Baina... Vale. Azken aurreneko zuloa. Usted azterketa suspenditurako. Ez dakit, eh? Baino esango nuke, porque vamos. Egiten izenak inaprobatzen balin bat, ez dakit nik. Me hori gogoa daukat jakiteko aber zer egin behar den aprobatzeko zen ez tetuzte ikusi etenik eta uff honek mugimendu raro bat eduki du bai puf junda junda eski oso sensiblea da eta daukat nire gainean eta igual topatu behar dut superfizio bat jartzeko ziurrago ez dakit, igual ez dauka zer ikusirik, baina Jesus, eskola vale bapat super luzea galditzen zait bueno, ez hemen makilakin eta dana. A ber, osea, beste makil batekin eta dana.
Jo, benetan. Bueno, partida honen ja hasteko analisia, bueno, analisia. laurpen moduan, ekartzen duen gauza honetako bat, partida honek ekarri egiten gauza honetako bat, emaitza desde luego ez da kolpe asko oso gutxi gati juntza izkitela. Eta horrek esan nahi du, zeo zer badaola. Zer esan nahi dut. Dena super gaizki izan banu, pues, esan nuke, ba igual, hobetez dut inoz gehiago jolazten, baina nola eukituten zulo asko zeintzutan oso gutxi gati juntzaiten, ba, nik ustet hobeto egitekela. A ber, pixkanaka. Vale. Vale, pues hemen garrantzitsua ateatza ondo. Bueno, usted ondo jundala. Vale. Orain, hau da parlau, vale? Buf, igual pasatu inaiz baino. A ver. Uf, mantxoegi. Baino. Alare, bastante ondo. Jo, ba, berdi batekin bukatzea izango zen, bastante epikoa. Bueno, epikoa. Honek. Honek. Parritxura bastante ondiaka. Egia esan. Ona, ona. Ona. Ona, partida txarra, baino eukitu bere gauzak. Ah, bueno, claro. Vale. Horretzi esan nahi du? Baiet, duzet, o ze? Ba hori, ba ez dut gain ditu azterketa. Espero nun. Momentu askotan itxura hori zekan. Así que, bueno, ba... Hemen utzikoet, gaur. Saiakera falidoan. A ber... Urrengo saiakeran sentsazio beak dituen gelditu dira gauza honak, osea ez da izan dana txarra, bukaeretan pixka bat eskas ikusi naiz, baina egon dira hiru ustet izan diala gelditu zaizkitenak. Eta bueno, ba, aber urrengoan hobeto moldatzen naizen. Holako batean aprobatu beharko dugu, así que bueno. Ba hori, espero gustatu izana partida. Eta ondo izan eta hurren arte.